Bai, Edurne, olako lan handia iteko eta interesgarri iteko zer moitu zaitu abiatzeko lan hautezio? Ba, a ber, kontua da, sarrera irtera azpi sistema dala gai oso abstrakto bat. Orduan, ikaslei kosta egiten zaie gai hori ulertzea. Neri kosta zitzaidan, nere garaian, bai, informatika fakultatean dauden ikaslei kosta egiten zaie asko abstraktotasun horretan sartza, eh? Azken batean, gai horretan ikusten duguna da, zer gertatzen den konputagailoaren barruan, ba, edozein sarrera irterako ekintza egiten dugunean, sagua klikatu edo teklatua, baina gara, hori guztia hor barruan gertatzen da kutxa beltz horretan, eta hori ikustea, zaila da, gainera zaila da ere, zeren sartzen gara programazio paradigma batean ez daukat, ez dana ohikoa beraientzako, beraieko ituta daude, jarraian programatzea eta hemen sartzen ditugu ba, eventuak, ez? Momentu batean gertaera bat sortzen da eta gertaera horrek geldiarazten dudana eta beste zerbait egitea joaten da, orduan hori ikustea ez da erresa. Neri ikasle garaian kosta egin zitzaidan ulertzea, izan ere karrera bukatu nuenean eta hasi nintzenean irakasle esan ziaten hori eman behar nuela, eta esan ez da posible, ez da, nik hori ez nuen ulertu. Eta orduan, ba, beste heldutasun maila batekin irakurtzen hasi nintzen horren inguruan, esan jo, ba, ez da, inkomplikatua, zerregatik ikasleek ez dute ulertzen. Heldutasun mailak asko egiten du, baina kontua da, heldutasun maila txiki horretan ulertu behar dutela. Orduan, ba, helburu horrekin hasi nintzen hori guztia lantzen, eta ez dut lortu formula magiko bat, baina, bueno, zerbait aztertu dugu bitartean. Ikerkuntza tesi hortan, zure kezka horietan, ze esparruk ezagutu dituzu, sakondu dituzu, pedagogian ere murgildu zea, orduan pixkat, ze ikusi duzu? Azkenean zan ikasleen zailtasunak ikustea. Orduan, ja ez du balio bakarrik ze tresna erabiltzen dugun irakasteko, ze metodologia erabiltzen dugun, atal handi bat horren ingurukoa da, tesian, ba, ze metodologia aktiboak txertatzen saiatu gara, proiektutan oinarrituta, teknologia bai, ikasleentzako erakargarria izan daitekeen teknologia bat erabilita, baina azkenean zailtasuna da ikasleek zer ulertzen duten eta nola ulertzen duten. Eta horrekin ba, sartu nintzen pixkat kontzeptu mapen munduan, urte batean egin genuen esperientzia ikasle guztiei erakutsi genien kontzeptu mapak sortzen. Eta ba, pixkanaka joan ziren beraien kontzeptu mapara ikitzen eta kurso bukaeran nola sorpresa moduan eskatu nien kurso osoko kontzeptu mapa egitea. Eta bueno, hor ikusi da ba, hainbat arlotan galdu egiten direla, ez? Ba, eta segurazkona neurri batean arazoa gurea izan da. Erakutsi diegu ikaslei kontzeptuak banaka, baina gero ez dugu jakin kontzeptu hoien elkarketa egiten, eta hori kontzeptu mapatan ikusi egin da, ez? Badaukate, ba, sarrera irtera nola gauzatzen den hiru metodo desberdin daude, orduan metodo bat hasieran esplikatzen dena, erresena dena, hori oso ondo ulertu dute, beste bi metodoak gero eta gutxiago, eta hiru metodoak lotu beharko lituzketen marra horiek kontzeptu mapatan falta dira.